Bueno, gabon da hori, placer bat hemen zuen artian egotia, ez dakitzen modu zabeten, nik gaur etor naiz esatera guraso zareten hoi, aldatu ipuinak, aldatu umiei kontatzen dutzen ipuinak, o birziklatu, oso zeia ez dauke zentzurik. Adibidez, txanogorritxu, klasiko bat. Guazen analizatzera. Otxua aiatzen da amaman etxera. Amama da oian sartuta hor, lasai asko, kamisoiak entzotza otxuak. Otxuak jantzten dago amaman kamisoia, jaten dago amama, gero dator txanogorritxu, berandu hau dator iztaria, hiltzen dabe otxua, zabaltzen dabe bere tripa, eta tripatik urteten da amona, kuidau, bizirik! Eta azten dira, hildako animaliaren inguruan dantzan egiten txanogorritxu dut izena. Baten batek behiratu dau, baten bat kontura hau da, amona oraindik biluzi dagoela. Beratetan dago amona! Ze kamisoia otxuak dauka, joder! Ze hostiari gara umiei kontatzen! Gero ze egongo da umia hor oian sartuta kutsaua imaginatzen. Amona irudikatzen hor dana botiak ematen, Gero tortzen dira, gurasuak esaten, izki niri umiai asko kostatzen jako lo hartzia. Nola hartuko dago lo, kriatura, kontatzen ari zaren ipuinekin. Hola tortzen dira gero trauma infantilak eta eskola porrota, frakaso eskolar eta horretanak, hombre. Frakaso escolar. Telecincon deitzen diote La Isla de las Tentaciones. Bertan nahi die, ematen. Hombre, jarri, ikusiko zu, ez? Hor garragartzen dira, gaztiak, holako telefono erraldoi batekin, esaten behitxu, hau da nire iPhone X. iPhone X. X. Barkatu. Hor jartzen dau, iPhone 10, numero romanotan, baina zu, aldozun. No, kultura falta, jode. Gero tortzen da nire hilo bat txikixa esaten, no, saba, eta zer esan nahi dau Cine X, zer da iPhone X bezala? Zeran esplikoko jatzuzuku, hemen txiki bati, zer dan pelikula porno bat. Nik beti esplikatzota, behitxu. Pelikula pornoak dira, Vox alderdiko politikoak bezala. Gidoian ez dago argumenturik eta helburu bakarra da porkulo ematia. Beste ipuin bat, Mari Errauskin, Cenicienta. Batontanok ezautzen dugu, hau da, neskame bat, jun nahi da bena, printziaren jauregira, hor dantzaldi batera, hortarako dator bere etxera, ada madrina edo aztiona, eta hor bere baritarekin, itxotzalako soineko bat, eta gero dantzan egitera juteko, zapata berezi batzuk. Dibididan, bidubididu, badibadidibidun, tiripita patatipitutun, plan! Kristalesko zapatak! Kristala! Serio! Dantzan egiteko kristala! Zu bakizu ze gogorra dan kristala. Sartu dozu sekula oina kristalesko zapata baten barruan. Hor ezin dozu txorkatia mugidu behin. Osa, ze joanet eukiko ditxi hor Mari Errauskine kristalesko zapatekin dantzan egiten. Eta gainera esatotza, guapa, ama bixetarako etxera, Ala, venga, toque de queda, no te jode. Eta okerrena da, Mari Errauskinek ematen dabela gabe osua printzearekin ligatzen. Tonteatzen hor, printzearekin, flirteoa badago. Eta hurrengo goizian, azaltzen da printzea, zapatarekin eskuan, ez dalako Mari Errauskinen aurpegia sakordatzen, me cago en la mar, tragatzen duzu zapata, desgraziau! No, eski nire maite minduta, baina ze hostia gongoza maite minduta ez baldin bazara bere aurpegia sakordatzen, inutil! Ze mierdari gara umiei kontatzen, hombre, birziklatu behar ditugu ipuinak, aldatu behar dira ipuinak. Danok entzun ditugu beti ipuin igualak eta horregatik joan gara previsibleak, joder. Birziklatu ipuinak, zaborra birziklatzen dugun bezala. Ze, gaur egun, ja ez dago aitzakiarik zaborra ez birziklatzeko, Kale borroka desagertu danetik kontenedoriak bere tokian daude. Hombre, gero igual iristen da, errege kopako final bat, eta igual kontenedore bat egiten dute, baina, bueno, zuk birziklatu zaborra, birziklatu ipuinak, eta birziklatu kultura. Eskerrik asko, eta gabon!